ilusio handiarekin proposatzen dugu, plataformalen lanaren osagarria dela sinetsita gaude, eta bueno, etortzen gara aldarrikatzera Nafarroarako 03 ziklorako lehenengo sektoreko konbenioa negoziatu nahi dugula. Eta horretarako, ba, ezinbestekoa da interpelatzea alde batetik langileak, gure langileak aktibatzeko eta gurekin bide hau jorratzeko. Beste aldetik, sindikatuak eta ordezkaritza sindikala daukaten sindikatuak gurekin batera borroka honetan parte hartzeko. Eta azkenik, enpresa eta kooperatibei ba, patronal bat eratzeko, gurekin serializateko konbenio, aipatu dugun konbenioa negoziatzen hasteko.